Molac legea aipagai izanen dugu eta hori zurekin Eneritz Zabaleta, gabon zuri. Bai, gabon. Zure burua aurkezteko bertsolari gisa ezautzen zaitugu, baita ere ikerlari eta ere jurista eta aditua justuki euskararen ibilbideaz instituzioetan edo legediaren baitan, izan Frantzian, izan Espainian, hori da ez, eskuntza moldatu niz. Bai, hori da, eta batez ere, ba, euskararen estatus juridikoa landu dut, ba, Euskal Herri osoan, eta zoritxarrez horrek erran nahi du, Frantzian eta Espainian lantzea, eta ba, agian egun batez Euskal Herri estatu mailako ba, zuzen bide bat izanen dugu, baina oraingoz ez dugunez, ba, bi estatuen ba, legeetan aditu edo aritua naiz. Eta nola ez, be, segitu duzu hor den pilpilean den aktualitate hori, Molak legearekin, bo, Molak da diputatu baten izena, baina nekan gondi binuke pixkat legearen denominazioa dela eskualde hizkuntzen patrimonio babeserako eta promoziorako legea. Hori segitu duzu, pentsatzeut, eta be, pixkat argitzen alba diguzu, justu gizendako hainbeste, nola ekan, hainbeste eko egiten duen aktualitatean, komunikabideetan, gizarte euskaldunaren baitan. Bai, ba, lege garrantzitsu bat da, Pol Molak diputatuaren izena hartu du, ba, Pol Molak diputatu pretoi bat da, eta 2015ean deia lehen saiakera bat egin zuen lege bat bozkatzeko hizkuntzen alde, eta ba, etzen pasatu, baina aldi honetan ba, onarpena eman diote, eta lege garrantzitsua da, nolabait erraiteko, ba, bai hezkuntza mailan, batez ere hezkuntza mailan, baina baita ere ba seinaletik aldetik eta bar, ba hizkuntzen aldeko legein nolabaiteko integral bat osatzen duelako. Nola ez, gainera, hor pantailan agertuko da, pixkal lege honen ibilbidea, 2019ko abenduan, hor jadanik Pol Molak diputatuak lege proposamena egin zuen, eta ondotik hor, hor sartzen gira, justuki legeen ibilbide nahi hortan, lege biltzaretik pasten da, ondotik senatutik, hor hainbat eztabaida emanak dira, eta zuk aipatzen zinuen gai baten inguruan, justuki, uste, artikulu problematiko batzuk izan dira Frantziak estatuaren zat, eta batez ere, hezkuntza zaren inguruan, zehazten aldi guzu, nun sortu den problematika hori, jadanik garaian? Bai, problematika sortu da, ba, azkenean, ezkuntza mailan, ba, badelako nolabaiteko ezagupen bat, ba, bi ezkuntza modalitate onartzen direlako, hizkuntzen inguruan, ba, euskara opzioa edo hizkuntzen opzioa astean hiru orenez maiten den hori eta oren parekidetasunan oinarritzen den hizkuntza elebiduna. Eta hor ba Molak legearekin nahi egin izan da ere bai, ba sehaskak eta diguan eta brezolak eta kalandretek aplikatzen duten ba, euskarazko edo ez frantsesa ez den beste hizkuntzako murgiltze eredua ba, ezagupen bat eman nahi izan zaiolako murgiltze horri, eta ba, ezagupen horrekin ere ahalbidetu eskola publikoetan murgiltze sistema aplikatu dadin, eta ba, horrek kalapita handiak sortu ditu, ba, frantses ikuspegi jakobinoa duten artean, eta hizkuntzen aldeari direnen artean. Gehien bat hor da kalapita nagusiena. Lege honek berez bideratuko duena edo bideratuko lukeena da eskola publikoan ere imertsioan iz, edo beden eguneko egunean adibidez hemen eskola publikoan segitzen alkoholita izkela kurtsuak euskaraz adibidez hori da ez? Hori da helburua, hori da helburua bai, murgiltzea eskola publikoan ere emaitea. Orain arte etzen posible, 2001 urtean, beraz duela hogei urte, Bretainako diuan sareko eskolek, epizkat ikastolen parekoak diren eskolak, urertzeko diuan eskolek negoziatu baitzuten Pariserekin eskola publiko bihurtzea. Eta garaian, 2001ean, ba, murgiltzearen inguruan egon zen kalapita bat, eta ba, epaitegiek erran zuten gaur egun, zen garaian zen legearekin, etzela posible murgiltzea eskola publikoan emaitea.
Eta orduan, ba, lege hori bozkatu da justuki, ba, garaian erraiten zenaren kontra joaiteko eta erraiteko be orain nahi dugu eskola publikoan ere ba, murgiltze sistema emaitia. Ipar Euskal Herrian aintzindariak izan gira maila hortan Frantziar Estatuan, zeren badira kasik ja 7-8 bat urte murgiltze sistema eskola publikoan modu esperimental batean eta modu aski mugatuan ama eskolan baizik ez baita ba, aplikatzen delako. Baina hori da adibide bakarra eta ba, esperimentazio hori nola baita jaiteko kuadro normalerat pasarai izan da lege horrekin. Erraiten duzu legea bozkatua izan dela, hor pixkat kronologikoki apililaren 8an gira, beraz, janen dugu egun aski historikoa, justuki jaiten duzun bezala, baina 22an, horria, hor sortzen da ere diendearen ez ulertzea, apilaren 22an, 60 diputatuk, Kontseilu Konstituzionalera turbiltzen dira, eta pixkat erraiten dakote eskua hartzea, eta pixkat nola erran, kakutsen artean ez hartzen du lege honen promulgazioa. Bai, erabat, aski, nola ezan, epailearen gana, ez, Konstituzio Kontseiluaren gana elegite bat emaitea, aski gauza komuna da, aski ohikoa da, hartu zen epaitegi hori, eta 1964 urtetik diputatuek berek aukera dute, ba, lege bat epailearen gana eramaitea, bozkatu eta gero, baina indarrean sartu baino lehen, promulgatu baino lehen. Beraz, ez da indarrean legea, baina epailearen gana joan da. Hala ere, bitxia dena da, normalean, prozedura hori pentsatua izan zen, oposizioari ba, gobernuaren aurka, edo ez, majoritatearen aurka emaiteko tresna bat bezala. Ze, normalean, ba, lege bat buskatzen delarik, ba, gobernuak egiten du, ez, lege hori proposatzen du, eta ba, gobernuaren aldeko den gehiengoak buskatzen du. Arazoa da, Molak lege honetan, ba, hizkuntzen inguruan gauzak ezpaitira beti ohikoak, gobernua kontra zen, lege horren kontra zen, eta hala ere parlamentuan, beraz normalki oposizioan direnek, alde bozkatu zuten eta gobernuaren aldeko 15 taldeko batzuk ere juntatu ziren eta ba, bozkatu zuten legea. Beraz, hori aski bitxia da eta oraindik eta bitxiago da elegite hontan, normalean beraz oposiziokoek ba, galtzen dute afera politikoa eta saiatzen dira epailearen gana joaiten ea legea pixkatez anulatuko den edo aldatuko den. Ba, aldi hontan gehiengoak berak, beraz 15 taldeak, normalean beraz, aski gauza bitxia da, bitxia da zeren eta Konstituzio Kontseiluaren aurrean ba, kontra direnek elegitea emaiten dute, beraz legea ez da indarrean, eta legearen defentsa egin behar duenak, ze beti auzi batean ez, bada erasotzen duena eta defentsa egiten duena, eta legearen defentsa egiten dutenak, gobernua bera izango da, gobernuaren idazkariak baitu paper hori, beraz gobernuko majoritateak errekurtsoa eman du, eta gobernuak berak defenditu beharko du legea haizu dela. Beraz, aski egoera ba, bitxi batean gira. Be, haizen duzun bezala, iduri du deskribatu zura bizkat eskizofrenia edo eritasun hori. Azken galdera bat, ze aurre ikusten aldugu, hor bizkat ze gerta daiteke, ze gertatuko da, ondoko asteetan bizkat? Bai, behor, hogeita bian, apirilaren hogeita bian eman dute legitea, beraz, hilabete bateko epea du epaileak bere hitza emaiteko, eta behor, epaileak dioenaren arabera, dena palidatzen badu, ba, legea indajean da, eta ba, gauza batzuk jaiten badu konstituzioaren kontra direla, ba, gibilera joan dira, hor ikusiko dugu, eta interesgarria da ere bai, alde horretatik, gertatuko denean, epailearen aujera ez dutela lege guzia erasotu nola baita jaiteko, baizik eta legearen artikulu berezi bat. Eta aski bitxia dena da, lehen jaiten nuen murgiltze sistemak duela kalapita sortu, baina ez dute hori epailearen gana eraman. Beraz, normalki epaileak bakarrik aztertzen du elegitean ba, erasotua den artikulu bat. Jaiteko erasotua da forfe komunal deitzen den diru laguntza emaiteko bada disposizio bat eta hori erasotzen dute. Baina murgiltzea ez. Baden eztabaida da ea epaileak nahiz eta errekurtsoan ez murgiltzea erasotu,
bere baitarik ejanen duen, ba, bada duda bat eta nere baitarik aztertuko dut murgiltzea konstituzionala den edo ez. Hori egiten badu, bigarren bitxikeri bat litaike, baina zoritxarrez, Frantziako Pariseko epaitegiek erakutsi dute hizkuntzen gaiaren inguruan beti ba, nolabait egiteko frantses jakobinismoa defenditzeko batzutan ba, bitxikeri batzuk egiten dituztela eta biziki ausartak direla, beraz hor, ikusiko dugu zer pasatzen den. Ertan duzun bezala, ikusiko dugu zer pasatzen den, mil esker zuri, Eneritz Zabaleta, idena argiturik gurekin eta guretzat, eta laster arte, be, nola ez berriz aipatzeko Molak lege hori, ikusiko zer pasatzen den.